Bueno, gaur lehenengo atal honetan hasiko gara behin estudio banda egin ondoren trokela zeta ardatzean diseinatzen hasiko gara. Horretarako gure diseinu gunea edo ensamblajea edo produkta prestatuko dugu. Dakizuen moduan, gure trokelak edo trokelak orokorrean atal izaten dituztela. Bat atal finkoa, beko partean izango genukena gure kasuan, eta atal mugikorra. Vale? Baina, horrek ez du esan nahi, guk atal bi horientzako ensamblajeak egingo ditugu, baizik eta ensamblaje askoz ere gehiago egingo ditugu, orain ikusiko dugu moduan. Orduan, lehenik eta behin hasiko gara gure ensamblaje honetan, gure proiektua izendatzen. Horretarako dakizue properties, hemen jarriko dugu 0, 0, 0, lau 0, gire bajua, kasu honetan lehenengo taldea proiektua. Bai? Bueno. Arbola mugitzeko beti jakin behar dugu non posizionatuta gauden. Horretarako, ni orain kasu honetan, hemen dago hau aktibatuta, hemen posizionatuta izango nintzateke, eta oneri sartuko dizkiot beste 3 azpi edo subensamblaje. Vale? Horretarako, eskubako botoia, components, new product, bai? Berriz, goian kokatu, components, new product, eta berdin eginda, new product. Bai, 3 azpi produktu sartuko ditugu. Lehenengo azpi produktua izango da, kasu honetan, 0, 0, 0, 0, hasierako informazioa. Bai? Eta izen hau, hemen goian ere kopiatu egingo dugu. Bai? Apply, OK. Bai? Vale. Hori egin ondoren, hemen egingo duguna da properties, kasu honetan izango da 0, 0, 0, beko partea. Eta hau ere, hemen kopiatu, eta apply, OK. Eta beste hau, izango da, 0, 0, goiko partea. Apply, eta OK. Vale. Orain egingo duguna da, hauetako arbol honek enborra hau dauka, eta enborra honetatik 3 adar atera dira. Bai? Orduan, egin beharko genukena, kasu honetan izango litzateke, adar horiek euren artean constraint bitartez finkatzea. Vale? Orduan, lehenik eta behin finkatuko duguna izango da hauxe. Eta hemen, agertuko dira gure lehen constraint horiek. Vale? Hurrengoa izango da hauxe. Azkenik, hirugarrena finkatuko genuke. Vale? Hau izan, lehenengo egin beharko genuken gauza garrantzitsuena. Gure arbol hau, enbor hau, 3 adarretan banatu, ikusi
nola izendatuta dauden azpimultzo guztiak, bai? Orden bat jarraitzeko, bai? Eta azkenik, hiruren arteko constraint horiek, momentu honetan jarri alitu constraint horiek, bai, finkatu, bale? Eta izango litzateke, gure kasuan, egingo genuken, atal honetan azalduko dugun lehengo gauza, bai? Hurrengo atalean gehiago.